Esklerosia anizkoitza gaixotasun neurologikoa da eta nerbiosistema zentralean du eragina. Sintomatologia desberdinak, mugikortasun arazoak, oreka arazoak, hitz egiterako orduan arazoak eta bar luze bat. Jendeak uste mazten nire, ematen ez daukala ez ebait, baina nik pasio baten uteko, 800 metro ditzen bot, jarri mian ez. Oin, momentuz, nire gehitazura txarrena. Itzapeia ez daukat lehenko bezala hain ondo. Baina nire sentitzen dutena da, hori, nekau itxen zela eta asko. Zartuta daukat, admitu idot, hori daukatela, eta erosin momentu baten, hemen bidoztela igual, brote bat, eta gara, zer gatuko nahi zen, ez dakit. Hori, nik eta inoez. Gaixotasuna duen pertsona ardatz bihurtzen da eta bere inguruko arlo guztiak lantzen edo laguntzen saiatzen gara. Egiten ditugu ekintza batzuk gizartearentzako eta beste alde batetikan bai pertsona eta bere senideentzako. Elkartean errehabilitazio zerbitzu bat ematen dugu, saiatzen gera zerbitzu hori integrala izaten, fisioterapia, logopedia, gizarte lana, psikologia. Astero oten naiz berekin, irortu laen oten naiz psikologiakin, eta gero fisioterapeutokin begai. Jakin zer daukaten eta ze bizitza ekibioten, ze posibilitate daukaten hortik aurrera. Gizartearekiko egite ditugun ekintzen inguruan sentsibilizazio eta kanpaina ekintzak izaten dira. Gaixotasuna pairatzen duen pertsonak gizarteratzea errazagoa izateko eta pixka bat jendea sentsibilizatzeko, azken finean normalizatzeko. Beti lagun noitzen da, jakitzia beste batzuk daela eta bontzet ez dakit, laguna gara. Bakit nire bezala daela beste batzuk eta bueno, ez pozik, hori ez, baina gustora. Gaur egun senda ezina da, ikerketa pila bat egiten nahi dira, asko ari da aurreratzen. Orduan gure esperantza beti da, sendabide bat egongo dela, eta bitartean gure erronka nagusia da, gaixotasuna duen pertsonaren gana iristea, ikustea bizitza normal bat egitea duela, eta bere bizikalitatea bermatzea.